Eta lehen miren komentatu duzu, zuen eskolan, hizkuntza normalkuntza proiektua beste eskolako proiektu guztiekin lotu duzuela, eta hortik hezkuntza proiektu bat atera dela. Esplikatuko duzu? Bai, bueno, lotu doula edo lotu naixan, lotu naixan gabizela, bai. Momentu enten gure batzordia, ez da bakarrik euskera batzordia, baizik eta, bai, bueno, hemen agertzen da, oin arte mondako pausuak, bai. Urrengoa. Bai, proiektu globalien bezer dan landu behar dana, pasau, bai. Hizkuntza, bueno, bai, batzordia ez dala bakarrik euskera batzordia, baizik eta hizkuntza lantaldia da, eta gure lana horretan da, lan talde horretan, hizkuntzei dagokixen guztia aztertzia, aztertu ondoren proposamenaken, da hori dana landu ez. Hizkuntza eta erabateratuko filosofian ero oinarrituz, hizkuntza guztiak komunian dauzken arluak aztertzen ditugu, eta horrekin, gero hori da lantzen duen adibidez, ahoskotasunen kasuan, ahoskotasuna lantzeko estrategia desberdinak erabiltzen aztertzen ditugu, baina hizkuntza guztietan baliogarria dielako batzen erabiltzen dienak beste hizkuntzetan erabiltzeko. Testuen lanketarekin berdina, testuek hizkuntza guztietan egitura berdina daukenez, gure helburua da urten txostentxo bat osatzia, nun agertuko dan testu bakoitza zer dan, edo testu bakoitza ekoizteko zer egitura bia da ben, edo ze atal daukan. Bestale batetik kurrikuluna aztertu dugu, horre adierazliak eta hizkuntzetako adierazliak eta etara ditugu. Hizkuntza eleanitza, euskara orokorrien euskara indartzeko ekimenak. Eta hor esango nuke, gakua dala beti, lehen esan duten bezala, gure Ulibarreko plangintza hori beti presente izatea, beti edozer gauza planteatzen denean, galdetzea euskararekin zeingo, bai. Eta horrekin lotuta, gure ikastetxean eskenengo 2 urte honetan, lan etxeko modua asko aldatu da. Momentu honetan proiektuetan eitzen dugu lana, eta proiektu honek ikaskuntza kooperatiboan oinarritzen die, lehen esan duten bezala, ikaskuntza kooperatibo honek laguntzen dabelako, bultzatzen dabelako hizkuntzaren, gure kasuan euskararen erabilera. Ahoskotasuna erligiora joaten ez dien ikasliekin, tailerrak eitzen die bereziki ahoskotasuna lantzeko, eta gero, lehen behuztu eta ipatu dutela, gelan eta edozein arlotan euskara bultzatuko daben didaktika jarri du praktikan. Lehen esaten ebana matematikan problemak ebazten, edo edozein arlotako testu bat irakurtzen daunean, beti aplikau edo saiatzi aplikatzen ikaskuntza kooperatibako dinamikak horrek azkenean bultzatzen da delako ikasleak hitz egitera. Lehenengo zikluan zirkulazio libre antolatu dugu, baina arte horrezkuntzako geletan eitzen zen zirkulazio libre hori, baina oin zertu dugu, zabaldu dugu lehenengo eta bigarren mailetara, eta hor, jolasten edo lanian daren bitxartian, ikasleak pasatzen diegela batetik bestera, aukeratzen da beze jolas ingo dabe momentu horretan, eta hori aprobetxauaz, inklusioaren bidea jorratzen dira dugu, ni momentu enten ipixa naiz, eta lehen ipixak bere laguntzak ero kanpoan emoten zitsuan, eta gaur egun ipixan laguntzak eta ikaslien premia berezizak barruan emoten die. Pentsatzen dugulako ikasleak jarraitzu behar dabela gelako giruan, jarraitzu behar dabela bestiekin elkar trukian, gela batera kanpora etaratziak ez daukala zentzuik, eta orduan adibidez lehenengo zikloko kasuan laguntza horrek zirkulazio libreko ordu horretan ematen ditugu. Gero ikaslien partaidetza bultzatzen daren saioak behantola ditugu, egin ditugu 5 batzorde baten agendago eta aurtengo gaixa mugikortasuna denez, mugikortasuna landuko da, bigarrena gure astarnak batzordia horre ondakinen kudeak eta landuko, 3. batzordian patio orduko jolasen antolaketa, erak ikasleak antolatzea itxue hastian 2 egunetan patioko jolasak, eta orduan batzorde bat dauke hortarako, gero beste batzorde bat jangelako arazoak edo sortzen dana konpontzeko, eta beste 5. batzorde bat
gelako ordezkariak geletatik eta ekartzen den kezkak eta zalantzak eta azaltzeko. Orduan horre ikusten duzue gauza desberdinak, alde batetik agenda eta bat uztartzen da elkarbizitzakin, eta zelan ez euskeraren erabilerarekin, ze bestela gisa da oinarte ez dotzeu lemon ikasliei gelan hitz egiteko aukera, gero esaten dugu erabilera ez dela gareagotzen, baina ez dotzeu lagatzen ikasliei berbaitzen. Geixen bat gu berbaitzen dugu irakasliok eta hori da modu bat, hori dena puskat gehiago bultzatzeko. Eitzen dugu bai ikasturte hasieran elkarbizitza eta euskararen erabilera uztartzen daben hastia, horrekin lotuta. Gero atzo komentautakoarekin lotuta bai teknologia berrixak erabiltzen ditugu euskararen mesederako. Bai, webkuestak eta altxorraren bila eta olako proposamenak itzen ditugu, horrepe bultzatzen dabelako hizkuntzaren erabilera. Gure ikasliak informazioa bila, beren artean eztabaidatu, adostasunetara llegau, gero horreken aurkezpena egin, gero aurkezpen horre grabau, blogien, dana da katai bat bai, eta bitxartien euskera erabiltzen diardue. Eta ikaslien ebaluazioa itxeko modua behar aldatu dugu, kurrikulunetik adierazleak eta ditugu, eta boletinak aldatu ditugu alde batetik, boletin horrekin nahi dana da, gurasoei informazio zabalago emotia, baina bestetik nahi dana da bai, gure lan praktika hori aldatzia, ze momentu honetan gure boletinetan agertzen bada, ikasleak hipotesisak edo inferentziak egiten dituela, ni irakasle bezala behartuta nago, kontxo, ze da hau, ze enbiakot, berak hau lortu daixen bai. Orduan, guretako gure lan dinamika hori aldatzeko behartzen gaitxu ebaluazio aldaketa honek. Eta, bai,